akaso sexu askapenerako borroka orokorra da berreskuratu behar duguna eta marroia ez utzi LGTBIQ+ kolektiboari, edo nola ikusten duzu kontua, Maider Galardi, Gabon? Bai, Gabon. Gauza bera gertatzen da, esate baterako martxoa 8an edo azaroaren 25ean, ez? Gauza bada zein dian borrokarako sujetuak, eta nik uste dut gaur ez bai sujetua badala LGTBIQ+ kolektiboa, baina horrek ez du esan nahi kolektibokoa ez dan jendeak batu behar dezuenik aldarrietara hitz egiten ari garako bizitza batzuen duintasunaz, bizitza batzuen baldintzez, bizitza batzuen askatasunaz eta bizitzez, egia esan, ez? Osea, transfobia, homofobia hor dago, eta gaur egun oraindik ere hiltzen da transfobiagatik, hiltzen da lesbofobiagatik, hiltzen da homofobiagatik. Orduan bai, uste dut gizarte guztiaren egitekoa badala giza eskubide hauek aldarrikatzea. Gorroto delituen gorakadaz hitz egiten da egunotan, datuak ere mahai gainean badaude, baina delituaz harago, sare sozialen, aro digital honetan, esan genezake gorrotoa adieraztea, inolako argudiori gabe gainera, gezurretan oinarrituta, ondokoaren giza eskubide oinarrezko edo giza eskubide eta eskubide zibilak zapalduaz, doako egia da, oro har, gizartearen begietara? Bueno, yo tenía algo preparado, pero he dicho, voy a esperar a ver qué dice ella. Pues ya, tú me lo haces siempre, yo te lo puedo hacer a ti. Bueno, lo único que quería decir es que con Maldito Biodrama, este año y medio, hemos aprendido dos cosas, que es juntas somos más fuertes, y es verdad, y una de las cosas que os agradecemos no es este premio en concreto, sino que vosotras pasasteis de hacer así en Instagram a parar a escuchar lo que teníamos que decir y a compartirlo, que es una de las cosas que nos ha sacado del sofá, de mi casa, bueno, del salón. La cocina. De la cocina. Hemos dejado de ser una idea, hemos dejado de ser un vídeo de 40 segundos en Instagram a ser reales y a tener algo que decir y a ser escuchadas sobre todo. Y ese juntas somos más fuertes es una sinergia tal que esa acción hace que lleguemos a más y que más gente quiera hablar y que más gente tenga algo que decir y que más gente escuche sobre todo. Y esto es muy importante porque también nos habéis enseñado algo y es algo que hemos aprendido no solo de vosotras sino de todas vosotras, que no hay que ser equidistante, que la equidistancia es un lastre absoluto para todo el movimiento, que somos somos cuerpos que luchan. Entonces, se acabó de equidistancia, todo lo que ha retratado Bake es real, estamos en un momento muy, muy comprometido, todo lo que hemos vivido o va a volver, o se va a encrudecer, o no lo sabemos. Tú lo has dicho esta mañana, ¿no? Es algo que no sabemos muy bien qué va a pasar, pero tenemos miedo, no podemos decir que no tenemos miedo. Entonces, juntas somos más fuertes, es real. Es el momento de decir, a nosotras, se meten mucho con nosotros, en plan de, estáis en este lado, estáis en este otro. Sí, tenemos lado. Tenemos un bando, iba a decir un puto bando, lo digo, tenemos un puto bando. ¿Esto va de bandos? Por supuesto que sí. Hay que ser interseccional, somos transincluyentes, las personas bisexuales también existen. Es así, no somos equidistantes y si ellos se ponen más duros, nosotras también. Así que muchas gracias por el premio y por todo lo que nos habéis enseñado. Egia, azkeneko urtetan bai egin dela saiakera bat legislatzeko sare sozialetako indarkeria hori guztiak ez, baina hala ere egia da pantailaren beste aldetik gorrotoa bultzatzea eta ez bakarrik pantailaren beste aldetik jada, ez? Zaintza LGTBIQ+ banderak, poliziak, abeslari bat eszenatokitik atera berri du Murtzian joan den astean kamisetak entzun dulako eta bular batzuk erakusten ditulako. Gaur egun normaren barruan ez egotea arrisku faktore izaten segitzen du eta gorroto adierazle horiek badirudi. Ez dakit gero eta impunitate gehiagorekin funtzionatzen duten,
Ze uste badagola gizartearen beste sektore bat, zeinek aurkakotasuna oso irmoki adierazten duen, baina bai oso oldarkorra dela iruditzen zait, eta okerrena botere guneetan dago jendeen partetik entzuten ari gerana, Madrilgo Salamanca pasealekuko iragarki erraldoi hori kentzen aritu dira azken orduotan, hauteskunde batzordeak hauteskunde kanpainatik at kokatu dituelako eta ez bertan agertzen ziren mezuen larritasunagatik. Akaso Ameriketako estatu batuetan bizi duten atzeraldi edota egoera larri hori askotan aipatu izan dugu, baina ez gara jabetzen akaso behar adina Euskal Herrian behintzat aurrean dugun atzeraldi konservadore, ultrakatoliko eta esan genezake harrotasun frankista hori ze puntutaraino heldu ote den. Ez ote gabiltza, akaso zertxoet berandu honezkero? Ez dakit berandu ez ote gabiltzan, nik uste kostatu dela kalibratzea benetan zeindar hartzezakeen negazionista kuadrilla honek, eta negazionista direla esatetenen naizari bakarrik feminismoaren negazionista direla, klima larrialdiaren negazionistak direla, etxe bizitza eskubidearen negazionista direla, uste oroar eta laburbilduz bizitzaren negazionistak direla, ez? Eta argi adirazi dute Salamancako fatxadan mezu hori botata. Alare esateagatik edo zehazteagatik Futuro Vegetal taldeak gorriz margotu du pankarta horren protestaren adierazia, horregatik esaten dut ez dela hainbeste, nik uste ofentsiba hori gero eta edatuago dagoela, baizik eta gero eta indartsuagoa dela. Eta aparatu erabakigunetara jada iristen ari direla. Aparatu polizialetan egongo dira, baina aparatu instituzionaletara geroz eta gehiago iristen ari dira, ez? Eta horrik uste dugu ze gertatzen da Vox PPren eskutik hiltzen denean instituzioetara, bakatzen dituzte LGTBIQ+ banderak, berdintasun kontseilariak kanporatzen dituzte, indarkeria matxista, indarkeria intragenero edo etxe barruko indarkeriatzat hartu nahi dute, horrik uste ditugu atzerakada asko, askotan guretzat pentsa ezina, baina gogoratu bergera jundan udan ere estatu batuetan hasitzeanean abortuaren kontrako legislatura berrosatzen, danok esan genuen hau nola gertatu ahal izan da, ez? Eta hau gertatzen da horrela, ikusten ari gara gure begien parean gertatzen ari da. Bai, zuzen ere, Alderdi Popularrak Vox alderdi arrunt gisa aitortu izanak, edozein demokrazia arau hausteko lehen urrats gisa ulertu dutenak hainbat analistari izan dira, eta beraz, bestelako gobernu totalitario baten aurrean geundekela laster batean. Eta behin bitartean, geurean Alderdi Popularrarekin parekatzeagatik, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren arteko liskarra, Arnaldo Otegik zuzenketa politikoa egin du, Eusko Alderdi Jeltzaleak kexu agertu da oraindik ere, ez da aztekoa, Eusko Alderdi Jeltzaleak azken hauteskunde kanpaina nahiko irristakorra egin zuela, Euskal Herria Bilduri nolabaiteko eraso zalantzakorrak baliatuz, mezoi dagokenean, eta guztiaren erdigunean turra Euskal Herrian. Garai, gora beratxuak bizi ditugula, ez daukagu inolako zalantzarik, nola ulertu edo nola irakur ditzakegu? Egia esan, kanpaina ez da hasi, baina kanpainan gaude igual apiriletik, ez da, eta EH Bilduk aterazun udako kremaren bideoa ere nik uste espota horren bueltan ulertu behar degula eta segurazki ulertu behar dugu kontuan hartuta EAJaren eta EH Bilduren artean ze tensio egon zen
jundan udal eta foru hauteskundeetan. Logika horretan nik uste dut, eta baita ere ez logika horretan, baizik eta Espainiako beste bozkatzaile batzuei edo berez abertzaleak ez diren beste sensibilidade batzuei zuzendutako bideo bezala hartzen dut, batik bat gaztelania hutsez atera zutelako eta ez euskerazko bertsioan. Eta nik ulertzen dut EH Bilduk zer zeukan buruan edo zer zeukan jomugan bideo hori egiterakoan. Aldi beren ez nau hainbeste harritu Arnaldo Otegi, nahiz eta kontraesankorra izan daiteke, Arnaldo Otegi bestelako mezu bat ematea eta erantzutea erratu ziala eta EAJ ez direla faxistak eta borrokat faxistan ibili zirela 36ko gerran, hor parentesi bat, 100 urte atzera jo behar baldin badegu, bilatzeko posizionamendu antifasista hori, naiz eta egia da EAJak Madrilen duen ordezkaritzak indarra handiz jarri diola barrera boxi uste dut, Aitor Estebanezarine. Horrela ulertu dezakegu ere, deno jolasean ari direla, esan eta zuko dakaztu publiko bat, ezana bereziki abertzalea izango edo izena euskalduna, eta hori zuzentzen zaie bideoarekin, baina gero Arnaldo Otegik bertakoi ere ez, egiten die referentzia eta nolabaiteko desenkusa hori adierazten du. Eta tartean, turrare historia ikusiko dago niri beldurgarria egiten ari zait hartzen ari dian indarra edo impunitatea edo ez dakit nola zehaztu. Eta ingurumari guzti honetan, ertzaintzaren auziaren mahai gainean da, sindikatuek diote, euren lana beteko dutela, baina zerbait gertatu ezkero ardura Jaurlaritzarena dela, bitartean sektore ez asindikal eskuineko hori, mehatxuan bere horretan mantentzen da, baina izue, saltxa-maltxa guzti honetan bihar alardea. Irunen, eta zer gertatuko ote den, azken egunotan ikusi dugu, badakizue, festa aurreko ensaio horiek parranda ere bilakatzen direla, eta gazte batzu behintzat, itxuraz eskuinekoak hauek ere, azenolako kasualitatea, nesken kontra, txilibituekin, Kara al Sol ere abestu diete, egoera nolabait agerian utziaz. Faxismoaren gorakada baita alardean ere, hori etorriko altzegu, biharko gunez, Maider. Ez dakit bihar ze gertatuko den, pentsatzen kontentzio ariketa bat ere egongo dala, pentsatzen dut, ez dakit, bestela itxaron zezaketen biharko egunerako eta erabakizuten prebentatzen saio bat, ez da. Honetan guztian nik ezkatzen hauena, ze pila bat oso gazteak zian, uste dut badagola eta atzo beste mahai inguru batean komentatzen genuen, gero eta eskubide gehiago lortu, edo guztiontzako merezigarria den bizitza baten alde edo mundu baten alde geroz eta pauso gehiago eman, ofensiba gero eta gogorragoa da eta gazten aldetik gero eta resistentzia gehiago daude, ez? Nik atzo hitz egiten nuen ofentsiba antifeminista batetak, eta uste dut Irunen gertatutakoa horren adierazle argia dala. Eta gaina askotan gutxiesten ditugula gertakari hauek, txabalillo batzuk edo nerabezaroko ganberrada batzuk izango balira bezala. Agian, jatorrian, ez dut esaten alardearenean, baizik eta beste kasu batzuetan egongo da igual reto bat, ez egin hau, ez egin baina oinarrian diskurtsoa antifeminista da, ez? Kasu honetan, ez zaila okurritzen reto bat egitea ea zenbat ur botila lapurtzen dituzten tabernako terrazetatik. Beraien retoa edo beraien kedada da, alarde mistoaren ensaioa errebentatzea, ez? Eta niretzat hori nahiko esanguratsua da, esateko, baietz badagola ofentsiba bat giza eskubideen kontrakoa da. Hala bazan, ez dakigu non bukatuko ote duen kontu honek plazan, baina argi dago bihar Irunen zer ikusia. Espero dugu zer ospatua izatea gehien bat, baina jarraituko diogu gai honi gertutik noski baietz. Maider Alardi, beste behin ere eskerrik asko geurean izateagatik, datorren astean ere hemen izango zaitugulakoan. Ea,
zer utziko dugun aktualitate honek, zuzenean eta gertutik jarraitzea nekosoara izango da, ezta Maider? Beti badago zerbait, eta gaina datorren astean, uste dut momentu hontan, ezakizu lortuko duzun zure platoan egotea eta ni lortuko deten egon barten tokian egotea, karretagara guztiak itxita daudelako, beraz, horri buruz ere hitz egiteko aukera izango dugu. Ederki, Maider, eskerrik asko, musu bat, datorren astera arte. Agur.